Kaixo, ni Ola Turtuai naiz, unibertsitatean nago ikasten erizaintza, bigarren urtea, eta egia da beharrezkoa zela liburutegi aldaketa, azkenean beste liburutegia oso txiki geratzen zen eta ordutegia oso laburra zen. Honetan, azkenean da 8:00-tik 11:00 arte eta ordutegi erraztasuna ematen digu. Bakoitza nahi duen ordutegia, ordua eta egun guztiak zabalik daude, astelehenetik ostegunera, igandera arte. Kaixo, ni Joel del Rio naiz eta ingenieritza ikasten dut Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta, liburutegien aldaketa kriston aurrera pausua izan da, adibidez instalazioetan. Hemengo liburutegian argi naturala sartzen da eta adibidez mahai bakoitzan entxufek dauz guztiotzat. Gazte eta ikasleak, animatu zaitezte, txartela oraindik eskuragarri dau, lor dezakezue hemen kulturetxean eta udalan. Así que, animatu eta instalazioa gozatu.